hemen elkartu gehala Bretxako 3. solairuan. Etiopia Utopia Fundazioak antolatu dugun denda bada, eta egongo da gaur hasita, eta bukatuko da urtarrilak 8an. Angelo Laran, Hernaniko gizon bada, 20 urte bizi izan duzen Tanzanian, han aitatxuri bihurtu zen, eta handikan juntzen Etiopiara Bukro izeneko herrialde batera. Berak orfanato bat egin zuela, eta eskola bat, Sameri izenekoa, eta bertan 1000 umezurtz daude. Goizetan juten dira eskola, bertako jendeak ematen dituzte klasiak, eta gero dago ere bai, larrua lantzeko eskola, denetari jaboiak egiten dituzte, gazta egiten dute, behiak daude, barazki mordoa dago, eta Angelek egiten ditu barazki horiek saldu bertako bere eskolako dendan, herritarrei baina behar den baino merkeago. Antolatu du denda hau diru ateatzeko, eta diru hau da lortzeko helburu bat. Helburu hori da, Tigrain da lurralde bat han Etiopian, iparraldean, eta nahi duguan klinika bat ahoaren arazoak konpontzeko. Hangoko lurralde hori da Tigrai, dauka 4.800.000 biztanle, ez daukate ez dentista bateik, eta orain zigeaia hezkuntza egiten. Hangoko erizainei, ospitaleko erizainei, ematen dugu hezkuntza, jakiteko nola hortzakatea edo infekzioak konpondu zadian pentsatu, han daude gazte asko eta azten balin behar hortzako arazokin gero desnutrizio hori handitzen egiten da. Gu nahi duguna da, lehenbailen lortu diru hori, azteko lehenbailen ja klinika egiten eta gero ara klinika hortan Bukrora joango dira beste ospitalen guztietatik erizainak azteko ikasten nola arazo hau konpontzeko.